Hiru da esperimentu bat, dantza piezak sortzeko edo lantzeko bide berritan. Nere inguruan sortze lanetan, sare berri bat eraikitzeko aukera bilatu nahia, bai espazio eta bai lantalde berri bat ezagutu nahia. Planteatzen da espazio bat bezala non egitura sendo bat eta hizkuntza amankomun bat landu nahi den dantzariekin, baino berez aurkeztuko den mugimendu koreografikoa edo akzioak momentuan eraikiko diren. Nere helburua da aurretikan puntualki ezagutu ditudan dantzari ezberdinekin gehiago sakontzea, nere lan egiteko modua edo hizkuntza koreografikoa pixka bat elkar trukean jartzeko eta elkar hobeto ezagutzeko, ez? Gipuzkoan hemen badaukagu dantzagunea oinarri bezala, eta hau ez bagenuke nola soluzionatuko genituzke gure espazio lan egiteko, ez? Espazio bilaketa hauek. Estetikoki edo mugimendu aldetikan oso delikatua dela. Ez goaz mugimendu handitara, momentuan nola eraikitzen doan eta dantzariek proposatzen dituzten akzioen arira, gauza gehiago edo mugimendu gehiago edo gutxiago gertatu daitezken. Badira kapitulo desberdinak edo narrazio bide desberdinak eta hor landu dugu bideoa edo proiekzioak egongo dira. Hitza ere oso garrantzitsua da eta gero argazki instalakuntza bat.